Kaixo, oraingo honetan 6B jarduerarekin nator. Adimen artifiziala prozesu sortzailerako, ezta? Nola bideratu eta pilula hau ikasleentzat izango da erronkan sortzaile bezala nola erabili adimen artifiziala, ez ideiak sortzeko. Beraz, aurreko puntuari jarraipena emanez, hemen gaude, ChatGPT erabiliko dugu kasu honetan, lehen Perplexity erabili dugu informazio bilaketarako, eman dizkigu badauzkagu ja informazioa bilatuta ez, geneuzkan dudak edo izan genitzaken dudak zer den jakin behar duguna, ezta? Eta orain nahi dugu erronka aurrera eramateko ideia batzuk. Orduan aurrekoan bideoan ez dut komentatu, oraingoan komentatzen dut, ChatGPT erabili daitekeela anonimoki, ez dago zertan loginik egin behar, login egiten baduzue, beti kontutan izan, egiten dituzen bilaketa guztiak eta sartzen duzen informazio guztia perfil batetara ja lotuta dagoela. Argudia du daiteke logina egin gabe ere hori egiteko gai direla edo izan daitezkeela, baina bueno, bereiztu, ezta, egin daitezkeela bilaketak eta ideiak eskatu loginik egin gabe. Orduan, garrantzitsua da puntu honetan informazioa ondo azaltzea, promptean testu ingurua ondo ematea erramientari. Ez da, orduan nik esaten diot, nik nahi dut tokatu zait erronka hau lantzea, baina orain erronka honetan informazio eta langile asko dituen lantegi batek kontratatu duen kontsultore bat garela, ez? Dena sartzen diot, sortu behar dugun pipelinea eta modu erraz batean nahiko lukeela hori, gero langileentzako, ez da, eskuragarri jarri informazio guzti hori, ez da. Jarraitzen du hemen idazten, pixkat detaile gehiago jarriko dizkiotu orain, enpresak IoT datu asko ditu eta horiek kudeatu behar dira, orduan big dataren puntu hori, ez da. Eta gainera euro sortzen dira, orduan hor badago streaming puntu bat ere bai, eta guztia urronkarekin lotuta dago, ez. Eta hori guztia kudeatu behar dut kontutan hartuta, ez da. Orduan helburu horiek zehaztuta, aurreko bilaketa batzuetan, aurreko pasean egin dudana ze ideia eman dizkidan, hortik sakontzea nahiko nuke, ez? Hortik bilatzea nahiko nuke. Hortik sortzea nahiko nuke. Ez da, Kafka eta Azure datatik erabiltzea daukera bat, epatu egiten diot, eta esaten, emaiazkidazu aukera proposatu dizaizkidazu mesedez ideiak. Eta orduan, botatzen diot, eta bera beti hasiera batean oso ondo erantzuten dit, oso konplaziente. Eta hemen hasten dira bera ideia botatzen, ezta? Arkitektura orokorra zein erabilizakedan, datuen ingestioa, nola egin dezakedan, streaminga, datuen biltegiratzea, zer erabilizakedan, guztietan ematen dizki gainera hainbat aukera, ezta? Prozesamendua eta streaming eta bere alde egon kontuatu naiz, hau ez da nik nahi dudan bideo, hemen pila bat gauza esaten ari da, hau ez da eskatzen zaiguna zuzen edo, gauze gehiegi proposatzen ari da eta galtzen ari naiz. Orduan, findu dezaket hau. Dena irakurri duenan eta kontuatu nahizenean, nahi nukena baina askoz ere gauza gehiago eta ez behar bada oso relazionatuak esan dizkidala, esan dezaket, lasai. Batez ere biltegiratzean eta datuen eskura garritasunean nahi dut zentratzea, ez da. Ia pixkat ulergarria horretzen zaidan hau eta ibilak bai, baina ez lekuz kanpo daudenak, ez da. Orduan hor, botatzen dizkiot hauet, eta hemen, simplifikatu, ez eskatzen diot profesor simplifikatzeko, eta hemen hazen zaizkit, esaten, erabili dezakezu biltegiratze bat, eta gero
Kafkarekin database batekin eta listo, ezta? Eta honekin berehala lortuko genuke dena izatea. Eta gainera, hasten zait, adibidez berdinak ematen ja kodea ere sartzen hasten zait, ezta? Orduan hemen, bitu, adibidez, BI tresnetan eman dizkit 3-4 ideia, eta orain, posible dut, pixkat hemen sakontzea, eta esatea, eta honekin zer gehiago egin dezaket, edo ez, eta orduan ja hemen badukat informazio pila bat sakontzeko, ezta? Beti erabakiak gogoratu pertsonak hartu behar ditugula, ez gara fidatu behar, eta berak naiz eta bai, ez dago arazorik esan, beti bigarrenez edo hirugarrenez begiratzen saiatu behar garela, ja gauzak berak esaten dituen bezala diren.